Horbet betetzen da urte bete Eusko Jaurlaritzako langileak hasi zirela elkarateratzen Granbia 45eko bulegoen aurrian sektore publikoko langileen eskubideen murrizketen kontra protestatzeko eta baita ere zerbitzu publikoen suntsiketaren kontra protesta egiteko eta ikusten dugu neurri guzti hauek Espainiako gobernutik datozela baina baita ere ikusten dugu Patxi Lópezen gobernuak egin zuen moduan Urkulluren gobernua prest dagoela neurri guzti hauek aplikatzeko. Orduan guk eskatzen dioguna Urkulluren gobernuari hiru gauza dira, hiru eskari egiten diogu. Bata, ez aplikatzeko murrizketa neurri guzti hauek eta Madriletik datozen inposizioak ez onartzeko. Bigarrena, negoziazio kolektiborako euskal esparruaren defentsa egitea eta langileen ordezkariekin adostuko dena errepetatzea Madrilen inposizioen gainetik eta hirugarrena, negoziazio kolektibo hori martxan jartzea lehenbailehen, aurtengo aurrekontuak onartu baino lehen, bestela ez du zentzurik ondoren negoziazio maila zabaltzea dana erabakita dagoenean.